gaur entzunez, eraiki, entzuketa aktibo prozesuaren baitan, hemen gaude, Hernanin, ba, momentu honetan bizi dugun mehatxu pilaketa honen artean, seguruenik mehatxurik gogorrena izan daitekenari buruz hitz egiteko, bereziki entzuteko. Hainbat aditu gonbidatu ditugu aldaketa klimatikoaren inguruan jardutera, eta aldaketa klimatiko horrek behartzen gaituen neurriei buruz hitz egitera. Kontua da trantsizio energetiko bat egitera behartuta gaudela, trantsizio energetiko horrek berekin dakarrela ba ekonomia berri baten sorkuntza, eta gainera trantsizio horrek ba baloreetan oinarritua behar duela izan, alegia justua behar du izan eta kohesio soziala gordeko duena. Beraz, ikaragarrizko erronka dugu, gizarte bezala, Euskadi modura, munduak berak duen erronka berbera, eta horretarako prestatzen ari gara, eta prestatzen garen, ari garen bitartean baita lanean ere.